Bueno, niretzako Ondarru beti izan da herri berezia. Nire barnetegia berton egin neuelako euskara ikasten nenbilenean aegan, ba, laugarren bosgarren urratsa egiteko, ba, bertara joan gintzezan batzuk, Basauriko batzuk, eta hortxe ibili ginen, Antiguarako bidean, aldapan gora hortxe han egoan, ba, barnetegia. Eta gogoratzen dut, bidali gintuztela, herrian elkarrizketa batzuk egitera, guk gure batuera kaskarragaz, ezta? Eta guk txukun txukun galderak prestatu, eta arrantzale batzuengana joan gintzezan, preguntetan, ba, zenbat bider, joaten zarete, arrantzan egitera? Eta, claro, hor, arkatzagaz holan, apuntatzeko prest gengo zenean, horiek berbetan hasi eta gu <laughs> alkarreri begira ez gendun, tuti pe ulertu, baina ezebez. Eta, claro, dana utzi bueltau gintzezan, klasera, lur jota, esate, baina ze euskera klase gabiz ikasten. <laughs> Ez dago, herri hontako jendeagaz ez dago ulertzerik, eta apurka, apurka, ba, hasi gintzezan, ba, herriko gauzatxuek ekartzen, ez da, belarria egiten, eta oso polita izan zan. Gainera, Ondarruko jaiak izan ziren, justu harrapatu gintuzten, jaiek, barnetegien erdi-erdien eta bertako danborradan hartu gentun parte. Eta, tokaiaku ikestea Ondarruko himnoa, hori guztiok Ondarru goratu daigun. Eta behitxu zenbait urte pasako ziren, baina eia eta ahaztu, eh? Guztiok Ondarru goratu daigun, izan gaiten harru, lior eta itsason, gabiltza beti gu, pozez eta alaitxu, uretan arru, kaletan oihu, beti goratzen Ondarru. <laughs> Eta beti akordatuko naz beti.